Da erandik, zeraino, zelan da Bilboko Artxanda, hile nontzu zen Artxanda. Da Artxanda naneusan dana, jefe guztu joke batut eta zerin, da como esta señor vestita, pues a eso le van a costar entrar un huevo en Bilbao, un huevo, ez. Hare Bilbo besti sartu baina gero, Kastrajen aldetik egizkun zera, da, zerin, deustuko zerin egin dituen Zubize, barkak egin Zubize, eta handik ezera, Kastrajenera, izan du. Da gero Kastrajenetik, bani biltzen, nik errezi bazkitu guri eso eta hor zeretatik lantzin mendipunta baten, da Castro-Alen erosatutzen zer baten, ingen duen bastante egotaldize, ingen duen. Dantxe, eguen barraku itzela. Barraku ebe, bat abestien alde batetik nazionalak eta bestetik horrezek barraku onduz eta zerin. Gabien da altarosak egin zerak egin berba eta danerako zen zerat. Trataguen bizamo nien, nazionaletako da gorrezetakoek frente bizen erdidekoen da junti iti. Bueno, eta bakizun horrez izan, ara zan bat, Kali zera? Kali? Matizeneko Kali, taberni irekona, haske bat. Da, erugu izan, eta korrize eta ez da izertzuk erugu izan, zera korrizo, da besti jogan ez da izertzuk. Frente bizek, silenzio. Pañelo zurizek eta zer zurizek arte oso, silenzio. Kuste gendu zen, nune bintzen, eibenan, egotaldi bat eibenan eta izemaren polizion zen. Atzabarrero harake, erretideo hartien gero aldarriku gehuana, da bestiek erretideo hartien, abaki, orduan Atzabarrero eskutor zuen zerok, da taparregua. Eta bezetako ez zen hori bakariz edo? Euren, zeren, frenteko zeren da, ofizialen da zeren akordu bat, azera bat abestien arpaize ikusteko gero, taipan zen, patoik etolago zerik ez, espau zeba ase zera. Da nik horraz horregi, horraz asko etorro zan da, mutil horreko gorjasek, ze bat, hilen honen besterako Santander hartuko dela zuzkuk. Nik ez zaten izutzean, nik ez oiziz, efectivamente. Gero handik jogen duen limpiaz mendipunta baten, zerka guen zerka guen zen, itxosola. Da bai aldabenak urten inguruan, kurik gero jaskeztozuna baina, urten Frantziara bestera baina, zera Kanariaz da Cervantes horreke barku ganauzan itzuzun, da honek ofizialok eta honek zero paratze horre gure ben defensie, da esate ben guk ezenkoela erresponsabilidade, bai eureke erresponsabilidade elatatzen azkenin junta usan folio bat, danak ero bapez. Danen dako, egun bezeuen akaso ofizialen dako, horrezein dago preparo kontzuz, zeun bapez, bueno. Aile zen gaba eta gabien pajatu gintxezan, zera, limpia zera, haintxe entra egun. Entra, kendu eskuzan, gehiukezan, fusil, pistola eta zer guztiak, gero zen mutiko zaparroan egin aprobetxetan, pistola grosero agartzeko eta itxosozkinean, danok, haintxe itxosozkinean. Da, bizamona aile zen, da, bizamonien bai nazionalen aldetik atak ez dozkuen zer guztiak paintxe junto ziren, da zera playa itxosozkinean ziren zela. Alako baten badin honek Kalik, hemen jatozak, guk frente bizene junti gendure zero. Honek ezostian bain niri zelan, honen fetxetako hartuko da belatazin. Besti honen, are gero epe bendizu zonata. ¿Qué? ¿Ya me conoces? Besti, bendizuta. Sí. ¿Ya sabes lo que te dije? Sí, aurrera, que ya sé.